Biolina ni jotzen dut. Bueno, abestia goiti bera aldatuko dugu. Azteko artista ez naiz ni, artista gonbidatua da. Ez dator Paristik, New Yorketik dator. Eta bukatzeko ez du biolini jotzen, margotzen du. Kaixo lagunak eta Garbiñe Arrieta, ongi etorri. Hegazkinez etorri altzea estatu batutatik guantxe bertan. Guantxe bertan ez. Guantxe bertan ez. Bueno, Garbiñe Arrieta egon da estatu batutan zehazki Manhattanen erakustaldi batian, ez da? Bai. Oso berezia izango zen, ez da? Oso, Kriston aventura izan zen. Baina, bueno, gaur nondik etorri zea, Zumaitik etorri zea, ez da? Bai, Zumaitik. Vale, nola etorri zea, Topon, Belauntzian edo autobusen, vale. Bueno, zukalden zemuz moldatze zea. Bueno, ondo, hortxe. Orduan seguru ondo biliko zela. Elkarrekin ingo dugu ikusiko zuen, arrai bat ez dala asko ezautzen, baina oso goxua dela, kasu honetan gaztaka ingo dugu, da raia, zueko beto ezautzeko, eta gero ingoitugu, tapenade bat, barazkik eta alinatzeko, eta hemen nasketa bat, gure arraiare bai alinatzeko. Taldi berian, ezautuko dugu, zugure kuadrok, nondik noa ibilian, eta ze gauza dituzun. Ados? Vale, oso ondo. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Garbiñe, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ibiliko gean. Arraia, garbila dao. Hau berez, raia osua izatea. Hau da, raia baten erdila. Alde bat, hemen beste irukila faltako zan, hemen burua eta alduna bustana. Hau dao garbi inda. Zeratik honek ekartze guazala bat oso gogorra. Bai goian eta bai beian. Beikoa batzutan janitea, goikoa betik enduitea. Eta da, testura bat rodabaioan antzekua. Piskat, igual, gelatina gutxiokin, baina ikustezu nola azkan hemen marratxo hauek, gero geruza horiek egosten dianian, askotan leno egosita jatezan hau. Oso tipikoa zan egosi, eta gero bota olio berdina gatza, eta patata egosiakin hola jatezan. Baina gaur egun, bai plantxan, bai parrilan, era guztita jatea, eta kiston arrai fina da, espinai gabe, eta xamurra. Beitu, leku honena jateko hau, Getaian, badao bat txiringitua behan, Balearriko txiringitua, bertan iten du gaztaka parrilan ezin hobe. Eta eskaintzen baizue batzutan esatu, gaztaka eta raia eta jendia atzea botatzea. Animatu zaitezte eta etxeat eta mutuko. Bueno, hoi ingo deu gero plantxan vuelta, eta hemen dakau, jengibre, baratzuri, tomate, soja, azukria, baita ere dakau hemen gurina, piperra eta ospina. Hau da nengo deu txikitu, ontzi baten jarri eta murrizten lagako deu. Geo gaztakan gainetik botatzeko. Ez dagan misterioikan. Hemen ningo deuna da tapenade bat. Hoi da, bakizuen nasketa bat, enkurti duena, kasu hontan antxoia eman gau, baita ere oliba beltza, atuna, hemen dakau ospina, olilua eta xibuleta txikituta hori ingo deu dana txikitu, nastu, gero barazkei gainetik botatzeko. Eta barazkiena ingo deu, alberginia labian erreko deu, hemen dakau baratzuri freskua, gero igual sartaien o plantxan pasako ditugu vuelta eta vuelta, eta tomate eta tipulinakin berdina ingo deu. Eta jarriko deuna da, tomate eta tipulina plateran alde baten, tapenadekin gainean, eta bestian raia murrizketa honekin. Eta aldi berian, mingainei eman berdiogu. Ados? Bueno, ningo etena da, haula ben jarri, martxan jartzeko, eta zu lagunduko jazu, behitu. Ni hasiko naiz, nasketa hau prestatzen sartaian, eta zu tapena de hau jungo zea dena txikitzen, bale? Lasai, bai hartu antxoiek eta txikitzen jun lasai, baita olibak, jungo zea boltxo honta botatzen, eta gero atuna eta botako jo gainuntzeko osagaiak, eta nastuko ditugu, bale? Venga, hoi zure kontu, ingo etena da nik alberginiai olio pixka bota eta gatzan puntua, eta labian sartuko. Bale, hau txiki? Hoi txiki, bai, ekin lanari. Oso ondo. Bueno, Garbiñe, konta iguzu, ze esperientzia erra estatu batuta junda hor, zea, Manhattanen gainea horre erakustaldi bat, ze izan zan hori? Bueno,
esate izut, izan zen Kriston Aventura, izan zen sorpresa bat. Bai. Instagramen dakatik perfil bat, eta bueno, han jartzitu nire lanak. Ados. Eta emakume batek idatzi zidan, esan ez, oso lan politan eskala eta hori, eta nahi banun jartze zila harremanetan, Nueva Yorkeko galeria batekin. Eta, bueno, nik aurre nahi nion kasoik ere, pentsatzen nun, ez dakit, badizu ez, interneten gaur egun hainbeste gauza, eta kasoik ere ez, baina gero buruan hortxenakan bueltaka ez, eta pentsatu nun, idatzingo dut, eta total ez dakat ezer galtzeko. Idazte batik ez. Eta, hola kontu korrontia eman gabe. Hori da, ez, bakarrik hori idatzi, eta bueno, idatzi nun, eta galeriatik erantzun nintziaten. Vale. Eta, ja, pixkat urduri jarri nintzen, esan ez, hau zer da. Egitea mateu. Eta, egitea maten du, ordurako ja, ni hasi nintzen begiratzen, galeria hori zinuntzeo, zertan, benetakoa zan, da hori dana. Eta zertan zehazki, nungo zertan... Manhattanen daun galeria bat, anpila bat daude, eta, aurrena zantziaten, bidaltzeko nire lanak, neurri jakin, ze teknikazian, da hori dana, eta gero behek ekipo bazekatela, aukeratzeko lanak, ez? Bialdu, behien baloratzen azteko, eta, zaten, total, ez dakat ezer galtzeko, eta bialdu nitu, nire lan batzuk, eta erantzun zidaten, esan ez, hori, lau kuadro jartzeko, ematizatela aukera hori. Eta behik esan zizuten, ja, 6 kuadro eta 6 zan bihartu. Ni bialdu nitun 6 kuadro, eta lau aukeratu zituzten. Eta, ja, zintzen, ja, zaten, etxien ere komentatu nun, eta zaten, a ber, kontuz, a ber. Hollywoodia, zuzenian, ona. Eta, azkenian, gero, familiko lau emakume juntau ginen, behaiek ere animatu zidaten, hartu ginu zen zeak, biletiak, eta dana, eta bengan juminan lauro. Eta danak triste juntinaten area, ez da? Ni nion urduri, oso urduri pentsatzen, a ber, zer dan, ez? Porque, niretzako zan gauza berri bat, eta, zatizut, Kriston Aventura. Eta, nibili ginen 5 egun Nueva Yorken, eta, izugarri ondo pasaren duen, izan zen oso aventura eharra. Zer gehiago zeon galeria hortan? Zeuden artistak, pintoria zeuden, eta gero baita ere, diseinadore grafikoa bezala, pintura digitala, arte digitala zeo baita ere, eta holografiak ere zeuden, eta baina gehien bat, zian pintura, pintura zian gehien. Vale. Eta pintura horietatik, ordu nor lagazian, gero zertzian, salmentarako, edo ikusteko, edo zertakako izan zanua? Aukera mate zizuen, saltzekoan, presioak jarri, eta hori, karo, nik, nola erretratuak eraman nitu, nire erretratuak ja, salduta zeuden, esan nahi dut, ja. Pertsona fizikon batzena esan. Hori da. Eta, nik esan nien, ez, ni saltzeko ez neskala, baina ez berdin zala, nahi badun eramateko, eta, nik eraman nitu, niriak ez zeuden salgai, baina antxe ontzian, bestiakin batea, eta, oso polita izan zen, egia zan, kriston polita izan zen. Eta hau garbine zuretzako zehose berezi izan da, zuretzea gaztetatik, etxea margolaria izan beti, eta hau ez da zure ogibidea, ez da? Ez, keba, nin, hau niretzako hobi bada, nire lanbidea da, ni dakazu maian loteriko administrazioa, indala 35 urtetik. Eta, niretzako da, zea bat, hobi bat. Nola hasi zinen hobi honekin? Txikitatik handakazu? Txikitatik, gustatu izan zen, margotzia ez, dibujatzia, ez? Bai. Dibujua beti arkatzakin da horrela pila, gustatu zaidan. Ikastolako kuadernoko izkina danak margotuta dazkazu? Danak, bai, danak. Eta, ez dakit, beti pentsatzen nun, igual, jubilatzen aizenean, igual pinturakin, probatzia eta hola. Eta behin, hori, han Forondako ikastaroak, udaletxoko ikastaroa. Ikusi nun behin, ordutegia, ordutegia ondo atortze zait, ez? Eta, animatu initzen, pinturako ikasketara. Pinturana. Bai, eta hasi nintzen, Ander Ormazuri zeakin, irakasleakin, eta, niretzako izan zen, mundu berri bat irikitzaidan, kriston, asko gustatu zait. Oleuakin da, hori ez, pintatzia, eta, kriston, niretzako deskubrimentu bat. Osea, margotze zen du, baina normalian, bai boligrafokin, o rotuladorekin, eta zizinan ja... Oleuakin. Eta, Eta goxatu intzen duen. Eta, zin izan zian lehendabiziko kuadro, lehendabiziko marraziko, nola izan zan hori? Lehenengo kuadro izan zan barko bat, itxasontzi bat. Itxasuan, eta, irakasleak esan zen, hartu margoak, eta hasi, ez? Dakazu, lientzo txurilla, eta azkatzu pinturak, ez da, nondik azte. Eta zerotikan, argazki batei behitu gabe, eta Ez, argazki batetik, argazki batetik, klaro, noski. Eta baina, klaro, azte zea,
bueno, de cero, oza, ez dakasi ikusirik oleuakin margotzia, o arkatzakin, edo beste teknikakin, ez? Oso diferentia da. Baina, bueno, hasi nintzen, eta gaur arte. Zehazki hor daudenak zerrekin diein da. Oiek oleuak dira. Oleuak Bai, dira. nik oleuakin. Orduan oleuakin hasi zinean, eta jarraitzen Bai. duzu burubela berri oleuakin, Bai, Horren bai. gantzatu zinean, orduan. Bai, zaten dira, probatzeko akrilikoa eta horrela, baina ez dakit, nire oleuak gustatzen zait, eta oleuak. Eta hori izan zan zure lehendabiziko ikastarua, eta horrekin honea arte iritsi zea, edo murgildu zeare bai guain ez dakit, pixkat autodidakta intzea, o beste ikastaro desberdinetan ibili zea? Bueno, nik, gaur egun badakizu interneten, YouTubeen da daude, Bai. bideo tutorialak eta ni beti hor nabil pinturak eta ikusten, eta gustatzen zait. Eta orduan hor ikasten duzu... Bai, baina, bueno, gehien bat ikastarua hori Zumaian egin una. Oinarri hartu zen duen, eta gero ja... Gero ja, pandemian ostean, estudio bat hartu gendun, beste ikasle bateketanik, eta bilok hasi ginen estudio horretan ja gure kasa, eta bueno, guain ja estudioare ez dakau zergaitik. Obratan nahi dia, eta guain momentuz etxean nahi naiz bargotzen, baina ireia da ja estudio. Zer dakazu, etxe guztian kasgora, leku guztitatiegan oleuak bueno, eta dana jarreta? Lehenengo egunetan izan zen, ez dakat leku asko etxean, baina bueno, moldatzen naiz, ala moldatzen naiz, bai. Eta Garmine, hor ikusi dut, erretratuak iteituzula, ekarri dituzula behintzat, ez dakit erretratu bakarri iteituzun, edo gauza gehiago iteituzun? Bueno, guai momentuz erretratuak nago. Enkargoa dazkat, jendeak enkargoak ematizkit egiteko, eta guain momentuz erretratuak nago. Da gehien gustatzen zaitena erretratuak egitea, Egin izan ditut baita ere paisajiak eta horrela, baina gehiena nahi erretratua gustatzen zaizkit. Arpegia, begirada, hori gustatzen zaizkit. Nola aztezea erretratu batekin? Nola da... Bueno, nik argazkitik egiten dut, Vale. Gustatzen zait, nik ateatzea argazkia, eta gero nik aukeratzea ze argazki margotu. Bai, gaina ikusi bai oso argazki baten bakarkan plasmatuta igual ezin dezu hain garbi adirazi pertsonaia, ez da? Baina, bueno, gero baita ere, inditut baita ere, familiak adibidez, beak ekarritako argazkitik eta baita ere, batzu dia baina hilda dauden pertsonak eta horrela, bueno, argazkiak egin ditut, eta familiak beak ematizkit, eta bueno, handikan ere bai inditut batzuk. Bai, holako eskariak ere badaude, eta horrein bihar da ere. Baina nahi hauzu, pertsonak iateatzen bai hauzu, gehiago gustatzen zaizu, ez da? Bai, karo, ni bilatzen dut... Bai, bere keinuak, personalitatea igual gehiago harrapatzen dezu, ez da? Begira da bilatzen dut asko, begilak gustatzen zaizkit asko. Eta egia esan pertsona hori ezautzen badezu, o ikusten badezu, erresago ateatzen zaizu? Bai. Ezautzen badet erresago da niretzat. Porque badakit bere gestuak eta bere arpegia nola dan, eta niretzako errexo da. Ezautzea errexo da. Bueno, hemen txegia, eta pena de pixka eta aurreatu deu. Hemen de ikusi ezue nola indeten txiki morroia, piper morroia, eta indetena da gurinetan goxatzen hasi, batzu ja botako jau, eta gio baitare botako jau. Beitu, diatana botatzen jugu naiz. Azukre ere bai botako jau, honea, bale? Baitare botako jau hemen soja, pixkat, raga, eta hemen ere bai ospina botako jau, oso ondo, hemen botako jau ketxupa, bere sustantzia emango jola, eta guantxe botako jotena da, jengibrea raiatuta. Saltxa horreatu deu, tapena diakin bagoaz, eta bitartean ingo deuna da, Garbine erreporte bat ikustea jun, ados? Bai. Eta zehazki jungo gea, Gaiarta Zarra jatetxera, eta bertan prestatu diue, lehatza, hoi bai, arrai mitikoa, oazen ikustea. Apa Joseba, Arantxa naiz, eta Gaiarta auzoan gaude, mehatxaldean. Gaiarta Zarra jatetxean, ongi etorri. Gaiarta Zarra jatetxea Gaiartan dau, mehatxaldeko bihotxean. Jatetxe hau, orain dela 25 urte zabaldu zen. Gure sukaldaritzako protagonistak, bertako produktuak, tradizioa eta kilometrozea dira. Hemen ez dugu lantzen eguneko menua, karta badaukagu egunero. Pintxoak asteburuetan eskaintzen ditugu, eta hainbat pintxo lehiaketa irabazi ditugu. Azkena, azaroan izan zen eta mehatz pintxo lehiaketa izan zen. Eta aurkezpena egin ondoren, bagoaz errezeta gozo bat egitera.
Hemen gaude, gure sukaldean, eta gaurko errezeta legatxa lurrunean eginda alioli gratinatuarekin izango da. Lehenengo pausua izango da, eskaia eta erromeroa bambu ontsi batean jarriko dugu ur pizkatxo batekin lurruna egiteko. Belarrak egiten diren bitartean, legatxa prestatuko dugu, gatz pizka batekin eta olio pizkatxo batekin bebai. Errezeta hau, hemen bertan asmatu genuen, oinarrian errezeta tradizional bat da, baina guk ikutu exotiko batzuk eman dizkiogu. Legatxa prestatu ondoren, lurrunetan jarriko dugu eta bitartean etxean egindako alioli bat prestatuko dugu. Aliolia prestatzeko, baratxuria jarriko diogu, bi arrauts, ospina, gatza eta olio apur batekin ondo irabiatuko dugu. Errezeta hau, orain dela urte bat egiten dugu hemen jatetxean, eta arrakasta handia izan du. Ni oso pertsona bidaiaria naiz, eta asiatik ekarri ditut idei batzuk. Hemen oso famatua gara gure sukaldaritza tradizionalagatik. Adibidez, bakailua pilpilen eginda, karrillerak, legatxa mariskoz beteak eta gure errekiak. Badaukagu dena prest eta hasiko gara plateratzen. Hasiko gara likuado batekin, osto berde batzuekin, legatxa, lurrunean eginda, aliolia, eta orain soplete batekin gratinatuko dugu. Amaitzeko, guakame alga batzu jarriko diogu hemen, eta orain arrain egalarien huebita batzuk jarriko dugu. Joseba, hemen dugu platerau, espero dugu gustoko izatea, eta hemen gauz, Gaiartasarrean, mehatxaldean. Agur! Ona, Arantza, ona, ze itxura zekan, Lea zorrek gainan alioli erre horrekin, ama eta gero zea algatxuak eta arrautzatxuak eta danetikan oso ondo egia esan, goxatu arazi, eta hemen jarraituko dugu, goxatu arazten aldeun neurrian. Bueno, hemen inbiar deuna da, tapena de bukatuko dugu, bale? Horretan naizela, Garbine. Ningo izutena da, hartuko ditutena da barazki hauek eta xerratan prestatuko ditut gero plantxatik edo sartaiatik pasatzeko, arraiare bai txukun jarriko gero markatzeko, eta zu bitarten hau txikitzen jun. Kusien nola txikitu ezun, nagazuen labana hundila hartu, oliba hauek bukatu nahi basu lehen da bizik, gero labana hundila hartu eta dena pixka gehiago txikitu eta bertan jarri, bale? Gero jarriko jo baitare egaluzia, ospina olioa eta xibuletare bai moztuta, bale? Eta nik, behitu nola dijoan hau murrizten hemen, Txirrik itxarra, gaindetena dagoen zua jetxi, lasai murrizteko, eta zapore danak ondo kontzetatuta gelditzeko. Eta aldi berien, itzaiten jarraitu behar dugu, Bale? Bai. Garbinezuk, oleoa erabiltzezu teknika, ez da? Bai. Ez dakite estilua zein dan zehazki, Bai, estilua da, nik iten dut tipo trazo suelto zaten dana. Trazo suelto? Bai, ez da oso realista. Gustate zaito, la trazua pixka sueltua. Eta, erabiltzen dut pintzela eta paletare bai batzutan. Toke batzuk bat izkiot, bai, paletakin. Eta, hori da, gustatzen zaitena. Eta, zer ezbentzatzen, zer nahi duzen trazo suelto gari esplikatzeko, la pastelero batek ulertzeko? A ber, trazo suelto da, pixkat, asko definitu gabe, imagina, pixkat, trazo suelto hori da. Con flow, esateana, no? Vale. Bai, besti izatea realista da, oso definitzen dana, dana, ez? Asko egiten dituzte realista, azaleko txikiak eta danak, ez? Gehiena gustatzen zaitena da, begirada. Osa, begiradakin transmititzia edo, hori da gehien. Eta hor ikusten dut, neskatxat, mutiko bat, helduak, ze gustatzen zizu gehiago, umetxoei, helduei, ez dakit? A ber, ez dazkatola bereziki gehiago gustatzen bat edo bestia, ez? Danak gustatzen zaizkit. Gutxina egin dituten adia umiak, baina gehiena gustatzen zaiti igual pertsona helduak. Helduak. Bai, zer gaitik. Egia esan kiston xarma mateo zu horre heldu, bai. Eta ez dakit, begirada xarman berezi garriagoa, bai. Baina, danetik ditut, bai. Eta adibidez, ezaugarrikan, badao zure kuadrotan beti daun zerbait, ezin dan falta zerbait, koloren bat. A ber, nik uste gabe beti kolore berdineta o kolore, eske jendeak esaten dit, igerriten da zue kuadroa dela, ez? Eta koloria gaitik, o trazo gaitik. Hori gauza hona da, ez da? Bai, nik askotan pentsatzen dut, beste kolore batzuk erabiliko ditut, baina azkenian, beti juten naiz nire koloreta.
Ja. Dakit. Osea, azkenian igual nahi dezu, gaur pixkat aldateko etezle, baina azkenian nahi gabe... Bai, nahi gabe, jute naiz, azkenian beti, bai, koloreta, nire koloreta. Ondo. Eta, bueno, lehen esan dezu, noiz bai paisaiak indituzula. Bai, egin izan ditut paisaiak, ardo botella kopakin, eta, bai, zapatilla batzuk, zapatilla zar batzuk, eta bueno. Eta, adibidez, tamaino aldetikan, beti tamaino hortan ibiltzezea? Oin dituzu batzuk igual mural bat izango basan bezala, o batzuk txikitsuagoak eta bai? Ez, osea, mural handiak ez ditut egin, baina haue baina pixka eta handiagoak egin ditut, bai. Eta nahi gustatzen zaizkite handiak, baina, claro, zaila da, enkargo bat horrein handiak, egitea enkargo bat, porque, claro, etxe handi jauki berdezu, olako bat jartzeko, erretrako handi bat jartzeko, ez? Ja, palazio alimakan norbaite, bai, igual bai, ez da? Bai, normalian, izaten dira gutxego erabera, tamaino hau, pixka eta handixago igual, baina tamaino hori, normalian, bai. Eta indezun beste... Ez dakit, erakusketak, osea, lehen esan duzu estatu batutan ibiltzea, ez dakit bakarrik estatu batutako eta apuntatzezean, edo hemen bai ibiltzezean. A ber, nik inun nire herrian Zumaian, erakusketa bat, Osfor, aretoan, Osforren. Handikan, hasi zaidan jendia, eskaerak egiten, hori, handikan amona baten erretratu eginda, eta, ez dakit, handikan hasi zan jendia eskatzen, eta, bueno, hor hasi nintzen pixkat. Han hasi zan pixkat, jendia ja eskaerak egiten da olako gauzak, ez da? Bai, eta gero arrezkeo izan zan, ja, Nobai Horreko abentura gero arrezkeo. Guendala zenbat izan zan hori? Hori noiz izan zan. Justo pandemia aurretik. Pandemia aurretik. Bai. Zeratikan zu... 3 bat urte, hola. Esan dezun bezala leheno txiki-txikitatikan ikasizun, baina azkenian teknika hau, ez da guendala hainbeste urte hasi zehala, ez da? Kuadroak iten da. Ez, ni kuadroak iten hasi naiz guendala 8 bat urte. 8 bat urte. Bai, hasi nintzen. Eta, egunen baten utziko zu loteria banatzea eta onta dedikatuko zea, edo... A ber, eske... Batzutan, zatezu, jo, eharra izango litzake ez, nahi diten denbora den eukitzia pintatzeko, baina igual nahi odet mantentzia hobi bezala. Bai, esaten duenean, cuando el hobby se convierte en curro, ya no es hobby, es curro. Bai, eta... Ala izateu, bai, ala izatea eta ala izatea. Presio aldetik ere, takit. Bai, lasai join, da... Bai, lanbidea izatea oso... Gaur egun, hortaz bizitzia oso zaila. Postatu berrian da, jolastu berrian da, goxatu berrian da, nahez unian ino, eta nahez unian ezin da, enkargua bai, eta hau esti zutingo, ezin deto, bestia ja, inberdezu, nahi eta nahi ez, eta nahez una, ez tezuna nahi, eta ja, polita zana ez da inpolita gelditzen, ez da? Bai, hobi bezala, ni gustora nago horrela, oin dakaten bezala eta gustora. Horrei heldu eta jarraitu dirua banatzen. Dirua ez da gizu, ilusioa bai behintzat. Ilusioa behintzat. Bai. Eta zergatik erretratotan zentratu zea, hainbeste gustatu zaizu? Takit, hori gustatzen zait. Figura, figura eta arpegiak transmititzen duena, hori plasmatzia gustatzen zait. Takit. Gustatzen zat. Gustatzen zait. Natalin familiak inen zera, Zumai arrez esateko, Zumai arrez. Ala geata. Ala zeateta, ala izan behar du. Hori da. Horre ja kiston itxura daka, Garbine? Vale. Oin beharrezuna ja bolan sartu, vale. Ospina hemen dana ez diogu botako, Txorrota txikia botako jozu, olioa bai desiente botako jo, igual erdia baino gehiago, gero nastu alizateko eta botatzeko olio, eta gero hau ingozuna dare bai, pixka puskatu eta bertan sartu, bale? Vale. Olio hauek nahiko, ja nahiko erabili ditugu, eta ni ingotena da, guain, gaztaka garbitu, bueno, garbila dao, ingotena da xerra batzuk atea, eta erakutsiko izuet nola dan barrutikan. Honek eukitzeu goian geruza bat aragilena nahiko potoluak, gio, kartilagoa bezala eukitzeu, eta behian beste zea bat eukitzeu. Beste aragi pusketa bat. Eta hemen ikusiko zu, ingotena da, moztu, eta hemen ja ikusten da. Nola da, goiko aragila, kartilago bat erdin, eta behian aragi gehiago. Eta dana da, xamurra, eta benetan ez daka ez da espina bat. Ingoitu dutena da, betu, izkina beken du, txukuna lagatzeko, horrela xe, nola sartaian ingo deun, parrillan geho izkina bekola erretata hola ondo gelitzea, baina bueno, sartaian pixka kenduko jau, huelta guztin, horrela xe, eta adiez honi iztiotela kendu, ere bai kendingo jot. Pixka kendu, gaztakak, nik asko arrantzau ditut olakoak. Bai. Bai, hau itxasertzetan ibiltzen dira, ondarretan ibiltzen dira, raiak dira, gaztaka, eta bi raia mota daude hemengo kostan, batzuk dira borobilak,
torpedo deitzen diolagu, borobila daka burua, eta gero bustana, eta horiek elektrokuta egite izue. Zista emate izue. Hauek aldiz, dia, betiko raia bezala, hola, iruki horrombo antzekua, eta honedakana berizet zuen, normalen raiak ezagutzen ditugu beltzak, ilunak, bau, nahiko argila da. Nahiko argila da, eta hemen, arrantzatzea hau, normalen, ondartzan zaudenian, edo zaude, ondarretako arraiak harrapatzen ari zeanian, berrekak, edo salmonetiak, edo lakotan, normalian berreketan nahi zea, eta eta berreka txiki bat, salmonetetxo bat, errepende, da zazu, hau, mantarraia, onna, bator gaztaka, eta eriotzen zuta. Kosta itea, zeatikan, nola zabalak dian, urpia moitzen du, eta kosta iten di altzatzea, baina altzatzean nian, ona, esateko, bihar pago bar sozidadea, bai. Porque bestia txikila izatea etxian kateko, baina hau etortzean nian bat, taka, sozidadea. Eta mendikan goraintziak emango ziot malagenuakin, zauztarra da, bea, baino arrantzale fina, eta askotan junaiz beakin arrantzatzea, eta gaztaka asko harrapatu ditut beakin. Eta mendikan bezarka da bat. Zeratik beakin ikasi eta asko arrantzatzen. Bueno, hau hola moztuko deu. Hor nola zoaz, ia bukatuta, ez da? Bai. Eitu, Dana mamila, bitu. Nola moitzeia. Hemen eta behian. Benetan oso arraigo xua dela. Bueno, pusketak inditugu. Barazkik moztu dituguz plantxan pasatzeko. Labeko alberginia hartuko deu gero baitare barazki hauekin astutzeko, eta bitarte ningo deuna da beste erreportai bat ikustea jungo gea. Bale, Garbine? Bale. Zehazki jungo gea potx zeramika, itxason dao, itxaso herrian, eta ikusiko zue, ze zeramika hona iteuen eta ze proiektu politikaen bertan. Oazen ezautzea. Kaixo, Joseba. Kaixo. Maite eta Jonegera, ongi etorri itxaso herrira, eta gaur, Poi keramikaren proiektua ezagutuko dezue. Maite eta biok Debako eskolan ezagutu ginen elkar zeramika ikasten. Hangoa bukatu genunean, Valentzira junginen bagenuelako gehiago ikasteko gogua. Han 3 urte egin genituen, eta bukatzen eginela euki genuen aukera bigarren eskuko labe bat erosteko, tornoa. Argi genuen zeramikako tailer bat montatu nahi genuela. Eta hemen eman ziguten aukera lokal bat utzi zegoen, eta bertan jarri ginen. Herriak utzi zigunean lokala, egiten genuen truke. Guk ematen genituen klasea bai umei eta bai helduei, eta horren truke alkilerra ordaintzen genuen. Orduan, Poi keramika sortu genuen 1982an. Poi keramika izena jartzea asko kostatu zitzaigun, nahi genuen izen motxa izatea, euskeraz izatea, eta azkenian, Poi jolas bada, zerbait esaten dizutenean eta erantzuten badizu, Poi da erantzuna, horti dator. Poi ere musu esan nahi du, potxona baita ere ondo iruditu zitzaigun. Hasieratik ontzi guztiak, irudiak eta dana eskuz egin ditugu, eta beti gure aldetik sormena sartuz, ez? Bai aldatu degula, baina beti mimos lantzen ditugu pieza guztiak. Ezagutu dezue gure proiektuaren hasiera, eta orain Maitek erakutsiko dizue nola egiten dugun lana. Momentu honetan, platera, bola eta edalontzia esmaltatuko ditugu. Orduan, gresa da, material hau, eta dago bizkotxatuta. Hori izan nahi du, 980 gradotan erretzen dugula, eta poroa irikita du. Guain, sartuko dut esmaltetan. Pieza hau ja esmaltatuta dago. Orduan nuen ja, lehorra dago, heldu leiket, bai? Ja ez da likidoa. Ze oso porosoa da, buztina bizkotxatutakoan oso porosoa da. Orduan, esmaltea bere poroan sartzen da, eta gero 1260 gradotan bat egiten da buztinake. Eta
ala behar do gainea. Gero guk erabiltzeko janariakin eta garbitzeko lavajillasen edo mikroondasen erabiltzeko dira. Baxera egiterakoan gehiena saltzen dana bola dira. Bola da gaur egun plater sakona erabili ordez, bola erabiltzen dute gaztek gaur egun, ze oso praktikoa da, kapazitate ona du, eskuan sartzen da, eta oso erresa da. Eguneroko lana bezala, baxera itea da, zen kargu asko jasotzen ditugu, baina gure lanbide honetan trofeok ere bai egiten ditugu, eta eskultura asko gustatzen zaigu ere bai, tarteka erakusketa bat beste egiten ditugu ere bai, baina normalen gaur egun jendek eskatzen digun gehiena baxera egitea da. Oain dekoratuko dut marrazakin. Marraza da euskal kulturan garai baten etxe bakoitzean zaukaten diseinu bat. Mantak egiteko, linuzko mantak egite ziren. Eta egiten zituzten idiarentzat. Idia zan baserriko Mercedesa, esate baterako. Zelan asko ateratzezun. Eta manta egiten zuten udaran jartzeko idiari euliak ez usatzeko, behai ez molestatzeko. Eta manta hoien marrazkia, ziren marra batzuk, eta etxe bakoitza zauken bere kolorea. Eta jendeak urrutitik bazekin idiuraz zeinena zan. Identidade seinale bezala da marraza. Eta guk iten deu 3 marra urdinak, simbologia mailan itsasoa beti marrak ziren, eta guk hori hartu genduen guretzat, eta gero tarteka marra handi bat itsaso deitzen dioguna bilduma horrei ere bai. Gure piezai gustatzen zaigu zentzua ematea. Orduan historio bat beti dago atzean. Eta gero saltzerakoan ere jendeak gure zatitxo batera ematen du eta polita da guretzat. 2006 garren urtean egin zan hemen autobia. Eta egin genduen eskultura batzuk Zumarragako rotondako sarreran eta dia 2 emakume. Enborretik da urretxun daukagun beste eskultura bat. Eta da omenaldi bat, bertako biztanle batei, lan asko intzun, Jose Mari Lasak herriarentzat eta udalak eskatu zigun egiteko. Ja, dekorazioa egin dugu, eta marra hauek osido da, kobaltona eta kobaltoa urdina irtengo da gero. Ikusiko duzu, oain labera sartu eta nola geratzen dian. Nahi badezute, potien ontziak eskuratu, etorri gure tailarrera, atea beti irikita dago, normalen enkarguz egiten dugu lan. Azoketan ere parte hartzen dugu, artisan bezala, eta zuzenen saltzen dugu, normalen. Bueno, Joseba, azkenen, hau da emaitza, ceramika potien ontziteria, eta konbidauta zaudete etortzea itxasora. Deitu etorri aurretik, baizuk eta bai edozein, ateak beti zabali daude, eta laster arte. Agur. Agur. Hau Maite eta hau Jone, eta ze bikote arraiten dezuen, eta ze proiektu polita, Ze bajile arrain duen, egia zan, eta jarraitu goxatzen, eakusten, eta gu hemen jarraituko dugu aldeun herrian zukaldatzen. Bueno, jarraitu behar dugu errezetakin. Hemen, osai guzti bota dituzu, guain tipulin adarra botako zu. Ni uste dana gehiagi izango gala, Ni uste erdila nahiko dakazula, bale? Erdila hartu, xetu, eta bertara bota, bale? Ni hasiko naizena da, hauek plantxati pasatzen, eta geho jarriko sarteia martxan ebai, ja gaztakaiteko. Hemen dakat alberdinea labetik atea deula. Hau ingo deuna da bakarrikan, zuritu, eta gero, igual ukutu bat emango jo, baina ni usten dut hori xamur-xamurra ongo ala, eta barazkin arten ezin hobegatuko ala, daun bezala. Bueno, noiz hartzen dezu denbora? Dut hilanden balin bazaude, ez dakiten pentsatzen dute, bueno, beste gauza asko ikutuzula, baina ontako denbora desente bihar da, ez da, eta lasaitasuna, eta pakia, ez da? Bai. Piskat, gaina, berdezu, ja pixka konzentrauta lanakin, ez?
Hartzen dut, bueno, denbora hartzen dut, aldetenian, segun, batzutan. Ez dakazu olario finkoikan, esatezu paskaldu afalduta gero, ez dakize edo... A ber, ez nago beti margotzen, esan nahi dut, kuadro bat azten naizenean, egun, bukatu arte, bai, horre oten naiz ja nahiko sartu. Buru belarria hor. Baina... Eta nola kudeatzen dezu, adibidez, zenbat denbora tardatzen dezu kuadro batetik hasi eta bukatu arte. Eta etxe ibiltzen bio irukin esku artean, bat hartu eta bat bukatu arte ez dezu beste bat hartzen? Ez. O aspertzen zea esatezu, banijoa beste baten bila. Ez. Normalian bat eukitzen dut, bai. Eta hori bukatu arte, hori biltzen naiz. Bukatu arte, kuadroakin. Eta, bueno, tardatzen dut, depende, osea, segun. Ez, batzuk askarro ateatzen diat, beste batzukin horri biltzen nahi burrukan. Eta askarro ateatzea denboa gehiago egin zabiltzalako, edo batzutan ataskatu iteia kuadro batzuk edo nola izatea? Bai, batzutan dana okertu iteia. Osea, egun baten aztezea, eta ordura arte ondo zeona, dana igual estropeatzen da, eta zure buruak igual beste gauza bat ikuste, igual beste egun baten iztezea, eta desberdin ikuste zuen bai? Baita ere. Txiza, marra. Eta horri, izaten da pixkatola, gora bera hundiak batetik beste. Bai, Batzutan oso gustora indetenakin, da beste egun batzutan, sarren ere buruakin, eta hola. Eta adibidez akatz bat da honian, berriro hasi biharri izaten dezu batzutan? Ez. Keba, oleu bat dakana da, pintura kapa gehiago jarri eta... Bai, aldatu leike, oleu aldatu leike, bai. Bueno, hemen ingotena da, lehendaizi tipula eta batzui freskoa botakoet, eta gero tomatia botako eta azkena, tomatia botatzen bat hasieratikan desein ingo zaigu. Vale, ez dakitatzean, ni biletan eman dio beru, baina alde hortan bero gehiago daka, huelta emango jo. Eta nola zuzendu behar dezu adibidez? Asko eman behar dezu, atzea pauso asko eman behar dezu berriro azteko akatzori zuzenteko, segun ze akatz mota, bai, ez da? Bai. A ber, ez da atzera jutia. Demo guztia ize aldatzen. Demo guztia dijo aldatzen, a ber, adibidez, itzal txiki bat, ezke arpeian, espresioan, igual... Detaile txiki batek asko aldatuko, asko aldatzen du, bai, adibidez... Adibidez, hola, eta hortza beltza jarti jatu da, ja, beste tipo bat, ematezu. Ez da hori, baina igual, hauak, adibidez, pertsonan hauak, personaleia baten dio, ez? Eta, gestuak, oitzalak, edo gauza txiki batek aldatu iten du, ez? Eta hori da, bilatzia azkenian, hori, ez? Beria, harrapatu dut, hori da. Bai. Eta, esatezun bezala, igual pertsona batzukin, ose arpegikin, o gehiago kostatukoa, beste batzukin baino igual, ez da? Bai, batzutan, bai. Baina, ez da, pentsatzen dezuna, errexo ingo detela, igual izaten da zailena, ez? Eta igual zailena begilak dia, hauak dia, puntu hori ematia, o adibidez, hilia, betiliak, zein da engune zailena? Niretzako haua izaten da. Komplikatuena? Bai, niretzat bai. Espainiak eta... Gestua. Edo hortzak, gestua, ja. Irribarra nola jarri edo... Bai, gestua. Hombre, eske egia esan, haueko gestu batek, arpegiko gestu batek, pertsona bat guztiz aldatzeu, ez da? Gaur jatorra mateu eta bihar, mira, que rancio, no? Eta berdina da, pertsona. Berdina da, baino. Eta hori danoi gertatzen zaigu, Bai. Zatezu, gaur honek arraska, pekainak, behitu nola dazkan, Bai. Eskaera ite izunean esate izu da dibidez, honei jarri oso pizkat, aserre arpegiak. Hombre, emakumia beti izaten diate... Nei guapa. Guapa egin, Eta nik esaten, bueno, zulan zai, Photoshop egingo dut. Vale, no, Photoshop, hemen nahi deun bezala galdituko zea. Ez, baina, bueno, nik intentatzen dut, hori politak egitea baita ere. Hor bado, txistea, esate una. Nei guapo atea, nei beti zatarra ateatzen nahi, beti ateatzen mazea zatarran, beti... Hori zuzentzia. Zaila. Bai. Bueno, hemen txe, mandio huelta eta huelta, guain jarriko de automatiare bai martxan, nahi nun behan dugu jarri, ez deseiteko. Hemen emango jotena da guain pixka txitxa gutxi jo. Vale. Eta tomatetxoa jarriko ditugu. Vale. Eta adibidez, pertsona horren izaera ezautzen ba ezu leno esan duzun bezala, gustatzen zaizula ezautzea eta zukarratzea laguntzen dizu azkenien, ez da? Lan hauek aurre ateatzeko. Bueno, izaerak... Ja. Gehien bat, nik informazioa bert, erretrato batin berbaet, arpeiko informazioak eta gehiago euki, erresago egiten da, ez? Eta ezagutziak, hori, informazio hori da, ez? Zubarak izu nolakoa dan, nolako irribarria dakan, nolako begirada dakan, eta hori niretzako, horrek errestu egiten dit, lana. Bai, eta bizitza honetan, gauzak errestu inberdia, Bai. Bai. Bueno, hau edazkau, ezin hobe platera erazteko. Vale, hemen txingo deuna da, ja arraia gota. Honek ez dut ardatuko asko iten,
segituan itea. Bizkin hau esartuko ditu. Hau alde batetik, eta adibidez, beste hau bestetik. Vale, bi horiekin nahiko. Botako jau gatza, soso eska ibiliko, Gatza, eta piper tanto bat ere bai. Vale, horrekin nola zoaz? Ezin hobe. Gehione esitia? Ez, nahiko. Horrin behar desuna da guain. Aztu? Bai, pixka nabazu garbitu, esku garbitu nabazu erraskan, eta listo. Vuelta eta voltengo. Honin behar diotena nik azala kendu, ja kendu diotela dana, ezik puntxatxo hau, a ber zen falta zaiten, nikan pixkat, eta beste hau. Bueno, eta nola zabitza azken aldian? Enkarguak eta asko aldaude, lan asko aldaude, o nola dijoa? Bueno, eske, guain azken aldian lan asko eukiden dere lanian, gabonetan da, lan asko eukitzen dugu, orduan pixkat lagata dakal. Baina, bueno, inde eta azkena, lehen osan dizuten bezala, famili bat, nahiko kostau zait, baina, bueno, ondo atea da. Eta guain badazkat, pare bat edo proiektu badazkat guain. Eta, ja, martxan azteko, ja, baitzen hasiko naiz, laizera hasiko naiz berriro. Bueno, hemen ningo deuna da, hauxe gare bai garbitu pixka maia, argina no bestela bronka botako igu, Garbi bilibergea, bale? Bota honeare bai ospina eta olilua, bale? Eta hori ja listo da kasu. Eta zin izan da zuretzako adibidez, enkargoi berezilena edo zerbait unkitu dizuna, osatezula, joder, hau inunda ore bat izan zan eretako. Beira, egia zan, bi hoiek, hori eskubik hori nere jo bada, eta hiltzan oindala 2 urte eta erdi edo, bai. Eta bestia, Karmele ere bai, da Zumaiko beste neska bat, eta bi hoiek bai, hilda daude, eta hoiek izan dira niretzako, berezienak. Porque errespeto handia ematen du gainea kuadroiek egitea. Claro, eta unkitu iteizu, eta... Bai, eta gainea bere familientzako nola dian, nahi dut, hori ez, nahi dut beti ondo itia, eta bai, hori edia bereziena. Ona. Ze gauza politak egiten zuzun egia esan, oso politak. Zorionak. Eskerrik asko. Gurire, enkarratu deko txugu bat. Vale. Bai. Bueno, hemen txe, inbiar deuna da ia, platerara zentzun, Hauek, listo, hemen digan bastartuko ditugu, hemen platertxo bat ekarriko dut, eta bani joa txerrek itxarrega. Horrei bota olilua bildurri gabe, bale? Bale. Bai, zatikan, hori adibidez gaur bezalako, bi o hiru entxalada alinatzeko balio berkozun berez. Bota bildurri gabe, hola hartzen du, bota dena, bai. Hemen ningo detena nik barazkitxo jartzen jun, a ber, patulatxua, bale, bani joa. Alde batetikan, harriko ditugu hemen, horrela xe, baraturi freskuak, tipula, ze gauza jarra induen hemen bai. Honi, guelta mongo jo, behotuko zan alde ontatik, bestetik bai, a ber, horrela xe, eta horrela xe, bale, bi tipulatxo, tomate pare bat ere bai, bueno, barazki sali altzea, ose prestatzen dezu etxian, ze gustatzen zaizu prestatzea, gonbidatu badazkasunian, zein dira zure errezeta erreginak? Bueno, ni oso basikoa naiz, kozinatzen. Guk etxiene bai, Etxian dakat alaba oso ondo kozinatzen duna, bai, asko gustatzen zaio. Ona. Eta, nik iteitut, ensalada asko, eta hola. Vale, ez, baina barazkiak gustatzen zaizkit, gaina, bueno. Barazki salia zea. Bai, asko, eta arraia ere bai gustatzen zait. Bakarrikan errexo dala beti aragila kozinatzea. Bai, errexo da, gusaina, gero etxian, bestia ez daga. Oitura gehiago, baina arraia, asko gustatzen zait arraia. Ni beti kapoa juten aizenean, beti arraia askatzen. Bai, oso fina da, eta esan dizuten bezala, hauek, laska hauek, behitu nola askatzen dian, errebolua bezala, ateatzen dira laskatxo batzuk hor, egaluzi emateula, o errebolua, nahi zuen bezala ditu, baina, behitu, hola itezu, ateatzen dira garbi. Horrela xigarriko deu, bale, hau, listo dakau, eta guain inbiar deuna da, batei, bota, hemen indeun saltxa, eta bestia, eta listo gaude. Igual arraiak guztia zikindu berren, hola, bastar baten botako jo horrela, venga. Pizka gehiago, nahi duna gero harrapatzeko bertatikan. Bueno, honekin hemendikan pasako jo. Bueno, eta baldakazu laizter erakusketan bat edo ibiliko altzea hemendikan gertu... A ber, ez dakat erakusketa, momentuz, ez que nik dazkaten lanak jadanak banatuta dazkat. Orduan ez dakat bilduma bat
erakusketa bat egiteko. Ja. Baina, bueno... Eta nun ikusi alditugu zure lanak, onun alzaitugu topatu eskaera batiteko, edo... Bai, bueno, nire lanak daude Instagramen, @garbi_arrieta, Vale. eta Facebooken ere bai, Garbiñarrieta, eta baita ere emaila daukat, nahi dunantzako, garbi_arrieta@hotmail.com. Bikain. Badakizue, Holako kuadro txukun eta polidoan nahi badezue, Garbiñekin kontaktuan jarri, eta aldun neurrian ingoizue. Egun batetik bestea ez, Ez. Lasai hartu. Bai. Hori da, artista lanak denboakin hartu berdiat. Bueno, hemen txedakazue, gaurko, astaka, barazkitxokin erreta, eta tapena de batekin gainean. Mil esker retortzegatik, Zuri. eta jarraitu goxatzen, goxatu arazten, dago hemen jarraitu koxinatzen. Agur.